Gaurko interbentzioa 2012ko otsailaren 29ko osoko bilkuran Garoñaren inguruko eztabaida bukatu nuen esaldi berdinarekin hasiko dut interbentzio hau. La central nuclear de Garoña es vieja, insegura, peligrosa, innecesaria y ya está amortizada y sustituida. Así que desde Euskal Herria Bildu señalamos que es el momento de decretar su cierre irreversible y comenzar con su desmantelamiento sin más demora. Izan ere, 25 urtez funtzionatzen egoteko diseinatua eta eraiki zen, baina 53 urte eman ditu martxan. Afirmazio honekin oso argi usten dugu zein den gure jarrera Santa María de Garoñako zentral nuklearraren inguruan. Euskal Herria Bildurentzat, Garoñako zentral nuklearra aspaldi deuseztatu beharreko energi iturria da, zaharkitua dagoelako, arriskutsua dalako eta ez dalako beharrezkoa. Baina azken aldian ugari izan dira Garoñako zentral nuklearra berriz irekitzeko asmoen inguruan izan ditugun berriak. Ugari bezain nahasiak izan dira gainera. Garoñako zentrala berriz irekitzeko edo kontrara, behin betiko zarratzeko erabakien atzetik, arrazoi teknikoak eta interes ekonomikoak daudela entzun dugu, baita Garoña alderdi popularraren energia politikaren ikur bilakatu dela ere. Arrazoiak arrazoi, Euskal Herriko gizarteak azken urteotan behin eta berriz eta modu masiboan eskatu du estatuko zentral nuklear zaharrenaren itxiera. Euskal Herriko zeinbait instituzioetatik ere, horien artean, Bizkaiko Batzar Nagusi hauek ere, azken hamarkadan sarri azaldu dira gai honen inguruan, zentralaren itxiera behin eta berriz eskatuz. Hala ere, azken urteotan Madrilgo gobernu ezberdinek zentralaren bizitza luzatzen tematu dira, segurtasun nuklearrerako kontseiluak igorritako txostenetan baliatuz eta ingurugiroa eta milioika pertsonen osasuna eta etorkizuna alde batera utziz. Espainiako gobernuak gai honi lotuta egindako azken mugimenduaren norabide berean doa. Madriletik, otsailaren 21 araudia aldatzeko hartutako erabakiak Burgosko zentral nuklearra berrabiatzeko egin behar den bidea errazten du. Oro har, zentral nuklear guztien baldintzak samurtzen dituen araudi aldaketaz ari gara. Aldaketa horren bitartez, besteak beste, Rajoyren gobernuak Endesa eta Iberdrolak eratzen duten Nuklenor enpresari ustiapen baimena berritzeko bidea erraztu dio eta uztailaren 5 arteko epea eman dio Garoña berriro irekitzeko baimena eskatzeko. Bien bitartean, Espainiako gobernuko presidenteak zentrala berriro martxan jartzeko erabaki teknikoak dela dio eta itxaron beharra dagoela Nuklenorrek eskaria aurkeztu eta segurtasun nuklearrerako kontseiluak txostenak idatzi arte. Baina egia esan, irizpide teknikoak kontutan hartzen baditugu zentralak behin betiko itxita beharko luke 2009tik ez direlako segurtasuna hobetzeko lanik egin. Gainera, Fukushiman gertatutako istripu larriak alarma guztiak piztu zituen eta Europatik segurtasun neurri berriak agindu zituzten. Neurri hauek betetzeko Nuklenorrek 130 milioi inguru inbertitu beharko ditu segurtasun nuklearrerako kontseiluak derrigortuta, Garoña zentrala berriz martxan jarri nahi baldin badu. Horrez gain, garrantzi handiko beste gabeziak batzuk baditu. Besteak beste, ez du erabilitako erregai erradioaktiboa gordetzeko lekurik, erabilitako ura Ebro ibaira itzuli aurretik osteko sistema berriak behar ditu, eta erreaktorearen ontzia sakon aztertu beharko litzateke pitxadurarik baote duen ikusteko. Lan guzti hauengatik, 20 milioi gehiago inbertitu beharko lituzke Nuklenorrek. Guztira, 150 milioi euroko aurrekontuaz hitz egiten ari gara.
Gainera, Garoñak jarduera eten zuenetik, 2012ko abendutik, ez da ekoizten zuen energia elektrikoaren beharrik izan. Estatu espainolaren sistema elektrikoak ekoizten den energiaren 1,5% gutxiago zan Garoñak ekoizten zuena. Beraz, nahiko argi geratzen da, zentral nuklearra berriro zabaltzeko arrazoiak teknikoak barik, ekonomikoak eta politikoak direla. Horren adibide, azken 20 urteetan zentral nuklearraren segurtasunaz arduratu diren pertsonak ustekabean kanporatuak izatea segurtasun nuklearrerako kontseilutik eta Garoña errentagarri ixteari utzi diola Nuklenorrek behin baino gehiagotan aipatzea. Horregatik guztiagatik eskatzen diogu Espainiako gobernuari ez ditzala interes ekonomikoak edo interes ekonomiko pribatuak interes orokorraren gainetik jarri. Jokatu dezala arduraz behingoz. Onartezina dela, Iberdrola eta Endesa enpresen interes partikularrak lehenestea milaka pertsonen segurtasunaren eta ingurumenaren aurretik. Baina Espainiako gobernuaz aparte, Garoñako zentrala kudeatzen duten enpresei, Endesa eta Iberdrolari, ere eskatzen diogu ez dezatela zentrala berriz martxan jarri horrek suposatzen duen arriskuagatik. Zentral hau amortizatuta daukatela eta gainera bere bizi iraupena aspaldi agortu zuela. Eta gogoratu nahi diegu ere bai, batez ere, eskatu nahi diegu, ez dezatela Madrilgo gobernuarekin Garoña kromo trukaketarako erabili beraien interesen mesederako. Termino de la misma forma que he empezado esta intervención recordando que la central nuclear de Garoña es peligrosa y obsoleta. Ahora solo hace falta dar el último paso para zanjar de manera positiva una reivindicación de muchos años. Ya solo falta decretar el cierre irreversible de la central nuclear de Santa María de Garoña y comenzar con su definitivo desmantelamiento sin más demora. Eskerrik asko.